Haien partetik, barrinkuen zuan, eta nazionalistak haititzen anaize nazionalista zuan. Eta Durangon bizi zuan, haititzen anaize. Eta horrek ez zen, bost edo 6 zen alaba, haitien lehenko zinak, eta gerra denporan, etortzen zuazen Basarrire, Durangotik Basarrire, eta, karo, haititen Basarrikuek hartu emona ezekia zen baketarrakin, horrek kafe eta Durangoko baketarrakin, maiz ni eruten jabian Durangoko zerai, eta gerra denporan Basarrizen egon nahi zuazen, Basarrizen bai egoten nahi zuazen baketarrak eta zera. Orduen, haiten lengo zina batek, Durangoko nazionalistak, oraintxe ointzu hildok, Felizin, horrek emakume gogorra, gaztie, 20 urtero zerien, eta zerien baketarrak arreu erropa zurizek eta zerien astuen ekarten izabia zen Basarrire eta Basarritik erume bat, karbitzu eta zerien, eta holan. Eta horrek hain amorro endizek bine joan zerai, baketarrai zerien, bat subizen el puente del diablo esaten dut zerien. Izorreta eta Durango. Izorreta eta Durango batean dagoen zerien, astu errekara bota ditzien erropa eta guzti.